Iragankorra igarotzen dena da, gutxi irauten duena. Istant bat edo denbora jakin bat iraun dezake, baina inoiz ez da betiko. Arte tradizionalak ordea beste behar eta helburu batzuk ditu, denboran iraun nahi du. Eta horretarako, ingurune kontserbazioko irizpideak eta zaharberritze irizpideak aplikatzen zaizkio. Kontraste hori dela eta, arte iragankorrak ezustea eta zirrara eragiten die ikuslei. Agian segundo gutxi batzu ez bakarrik gozatu ahalko dutelako arte horretaz, edo arte hori inoiz ez delako izango une horretan izaten ari den bezalakoa. Arte iragankorrak planteatzen du, artearen balioa ez dagoela objektu baten iraunkortasunean, baizik eta sormen prozesuan, aldaketan, eta pertsonen eta ingurunearen arteko elkarrekintzan. Hortaz, arte mota honek, unean unekoaren garrantziaz, bizitzaren izaera aldakorraz, eta denborak elementu organikoetan duen eragina hausnartzera gonbidatzen gaitu. Horregatik identifikatzen da etengabe ingurumen kontzientziarekin eta erabiltzen ditu inguruneak kaltetzen ez duten materialak. Askotan, planteamendu horrek artearen merkaturatzeaz hausnarrarazten du, eta salerosi ezin daitezkeen artelanak ere aipagarriak eta esanguratsuak izan daitezkeela erakusten du. Arte mota honetan, baliabide naturalak erabiltzen dira, hala nola hondarra, lurra, izotza, harriak, adarrak, loreak, hostoak, lokatza, material biodegradagarriak eta material birziklagarriak. Material hauen bidez, artelanaren aldi baterako izaera eta naturarekin nola dagoen integratuta erakusten dira. Arte iragankorra aldi baterako instalazioetan, espazio publikoetan edo performanceetan ikusten da askotan. Artistek, plazak, kaleak edo eraikinak aprobetxatzen dituzte. Ingurune horietara egokitzen dira, eta klimaren, argiaren, publikoaren esku hartzearen eta edozein kanpo faktoreren esku uzten dituzte beren lanak. Arte iragankorrak bizitzearen eta bizitzeko une bakoitzaren garrantzia gogorarazten digu, bakarra eta errepikazina baita. Esparru digitalean ere egiten da arte iragankorra, linean sortu eta sare sozialetan partekatzen da, eta gaur egungo kulturaren izaera dinamiko, bizkor eta aldakorra islatzen du. Etengabe mugimenduan dagoen bizitzaren berezko edertasunari eta euskortasunari behatzeko eta zentzua emateko aukera ematen digu.